Egunon, Euskara zer den eretako? Gauza initz erraiten lan nituzke eta etzen bakar bat ere berria izango. Nere ama hizkuntza dela, natural egiten dudan hizkuntza dela. Altxor bat, era berean. Adibide bat ematearren, pentsatzen dut denek identifikatuko ziztela, mendira edo atzerrira joaitean eta euskaldun bat gurutzatzen dugunean, nolaiteko konexioa, konplizitate bat, egoera intimo bat, gure barruan zerbait piztu egiten dela, sentitzen dugu. Eta ez dut uste hori frantses, espainol edo ingles batek sentituko duen zerbait denik, haien hizkuntza munduan zabaldua delako. Eta eraberean ardura bat euskara zabaltzen eta aberasten segitzeko, eta askatasun edo arnasgune bat ere. Hizkuntz gutxitu bat den einean, erdara leku guztietan dugunean, euskaraz mintzatzeko eta bizitzeko gune horiek plazer bat dira niretako. Eta askatasuna ere, zeren berrikitan komisaldegian edo garaian presondegian, haiek ez ulertzeko tresna biziki baliagarria zen, lasain mintzatzen ginen gure artean euskaraz. Eta hori dena erranen nuke. Euskararen egunean zemezu zabalduko nuken, nik uste ofizialtasunarena. Hori behar luke aldarrikapen nagusia izan, nire ustetan. Politikari guzti horiei aurpegia zuritzeari usteko erranenieke. Ez dela ondare fosil bat, hau, bizi den altxor bat dugula, euskara, eta zabaltzen, garatzen eta babesteko ofizialtasuna beharrezkoa dugula. Era berean erranen nuke gure komunitateari, hori izan gabe, ofizialtasun hori izan gabe, onaino ekarri dugu eta garatzen segitzen dugu euskara, beraz gakoa erabileran dugula eta hortan segitu behar dugula, haiek zer eman edo itxaron gabe, eta era berean festa egun bat izan behar duela, arro goterik badugu, euskara nun zen, nun den eta dugune erronka ikusita, gure buruaz arro eta gure hizkuntzaz gozatzeko eguna ere izan behar duela gaurkoak. Elkarrezketa amaitu aintzin eskerrak eman nahi nizkizuen bihotz-bihotzez, ikasle, irakasle, langile, zuzendari, administrazio kontseiukide, lehendakari. Holako egoeretan ikusten da jendea ze pastakoa den eta sekulako komunitatea osatzen dugula ikusi dugu. Harritua izan naiz zein fite lizeoan elkarretaratzean antolatu zenuten, Larresoron zenbait jende izan den, egun guzti hauetan jaso ditugun elkartasun eta hitz goxoak unkitu gaituzte ikaragarri, eta hori guztiagatik berriz ere mila esker deneri. Erran ez dugula amore emateko asmorik, egoera hau aldatu eta irabazterik badela konbentzituak gira, gainera beste hainitzen egoera konpontzeko aurrekari bat izan daitekela ere ikusten dugu, eta ikusirik denek erakusten duzuen prestutasun eta indarra, konbentzituak gira egoera hau irabazterik badela, eta ealen bailean zuek guztien gana hurbiltzen naizen berriz ere. Erran bezala mila esker bihotz-bihotzez deneri eta laster arte.